Zer, dotore alnao, Maiderrek ekarri dizkit, bai. Eta gaur, gurera etorriko da, kosinatzera. Belarritakoak, kamisetak, sudaderak, margolanak, gauza mordo bat egiten ditu. Eta gaur, gurekin izango da, kosinatzen. Maider, egure. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Maider, ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri etortzeatik, eta zenba gauza eta ze dotoriak garrituzun. Skimu diseinuak, ez da, deitzen da. Hori da. Zuk sortu dezu, zu aritzen zea. Bai. Eta, bueno, ikusi ditut, belarritakok, marraskik, sudadera, kamisetak, gauza mordo bat dituzu, ez da? Hori da, bai. Txikitatik gustau izan zaizkit, hola, eskulanak eta diseinu mundua, orduan, bueno, hori, pixkat de todo, ez? Batekin hasi, besteekin jarraitu, eta hondikan gauza gehiago etorriko ja ordune bai, ez da? Bai, ja burun dauzket gainea. Bikain, guen kontatuko izkiguzu, rosbita prestatzen duen bitartian. Zukaldene, aritzen zea? Gutxi. Bai. Bueno, gaur egundoko aragi pieza ingo deu, eta gero ikusiko zu hemen konpotantzeko bat ingo deu, eta gero den alkartuko deu platera eratzeko. Eta aldi berian, ikasingo deu zetan ibitzen. Ados? Vale, oso ondo, bai. Adi lagunak, saio polita da toleta. Bueno, lagunak eta Maider, garatuko izuet pausuz, nonde indua biliko gehan, rosbita iteko garaian. Hau biribilkia da, eta ikuste zu eze ondo da ontsukuntuta, eta lotuta. Eta gero Jose Marik barriolak eakutziko igu nola lotzean, bea espertua da, eta ikusiko zu, erreportea prestatuta dakau. Ingo deuna da, oleioa bota, hemen txe, ikuste zu, lapiko ondila behar izan deula bertan sartzeko. Eta ingo deuna da, oleioz bete, horrei gatza eta piperra bota, bertan markatu ingo deu, eta behin markatuta da honian, ingo deuna da, behitu hemen dakau siapia, eskaia eta erromerua. Morteron sartuko deu, nahiko txikingo deu jabelarra, ingo deu nastu siapiakin, olio tantotxo bate bai botako deu pixkate emulsionatzeko, eta gero borrotxatxo batekin, gainetikan igurtziko dio, buelta guztin. Botako deuna da igurtzi, baina lehenu hori hemen, dakaun, brandi pixkat, behinan peatuta gelditu dian zukuk eta askatzeko, eta gero laberatu ingo deu. Laberatzeko ere bai, ur basito txiki bat sartuko jau, ez lehortzeko dana gehiakin. Vale? Eta, gio ingo deuna da, atea, mostu, eta lagunduko deu, hemen dakau, asa moria, tipula moria, bia juliana mostuko ditugu, goxatuko ditugu lapikuan, gio botako jau, hemen paxa dazkau, maz paxak, gio dakau hemen anix estrella hau deitzen da, baldak izu zerrian hauek? Zue belarretako nantzadak, bai, pixka bai. Usaitu. Esto non zei goxoak, anixa da, hau. Honekin anixa egitea. Hori bai, hau botako deun hemen nasketara, eta adibiliko geha zenba botatzitugun. Osea, bi bota eskeo, adibidez behitu bi, belarretako ekiteko garra. Bi botako ditugu, baina gero adibili behar geha harrapatu eta ateatzeko. Zeratikan, hau, usaia baina gorra da. Eta gero hau antopatzen badeu, igualen pastiak ateitez eskio. Hau antopatuko ditugu, jakin da bi daudela, gero bi horiek atea. Bertarare bai kanela botako deu, sagarra pusketetan botako deu, hemen dakau komino pixkat, pina zige bai tostatuko ditugu eta bertan gehituko ditugu, eta hemen dakaguna da, ospin pixkat, bale? Hoi dena goxatuko deu, eta gero plateraratuko deu. Nazketa hoi, eta xerrapare bat rosbitana. Ados? Bai, txura ona. Bueno, bani hasiko nahi rosbita hemen markatzen eta goxatzen. Eta zuk adibidez bitu. Azaten azteu beharko, bale? Lehen da biziko bi osto kenduko izki jau, eta gero, laurden, nahi zuria mostia laurdena, o sartuko jo zu labana lasai asko? Saiauko nahi. Saiauko nahi, bale, kontu zibili, bale? Hemen, haula, ondo heldu, eta alde hontako laurden bat ateatzen bazu, gero lehen da biziko geru sartu, ondo etzan, eta gero fin-finak moztuko ditugu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan dakoa nik hemen olioa jarriko eta martxan jarriko gea. Hemen, energia pixkat emango jo, oso ondo. Bueno, hau martxan daka. Bueno, kontatu, Kimu diseinuak. Bai. Nola hasi zinen hau guzti jakin?
Kimu berez sortu zen, oindala urte bete dola. Hasieran, bueno, ni hasi nintzen pixkat COVID garaien... Aurrenengo mosketa iten agundu, Bai, bai, gaina lan askoak kasu gabonetako, eta nik ez denea, Bai. bihatzak eta ondo eraman berditu zuen mendikan, Bestela deitu ingoia zukero, belarritako kita etorri, Josea. Venga, hemen da gazola etzan da, eta bai, xerratu hori, ondo hartu laia bere lekua. Betu ze politan barrotik gane, bai. Bueno, aldezu nola fin-finak moztuko dituzu, bale? Bueno, kontau, nola hasi zinean historia hau danakin? COVID-en hasi nintzen pixkat, nire marrazki guztik Instagramea igotzen. Bai. Beitu hor, kontua ditzen zen bai maider. Bai. Eta, bueno, ikusi non, nola jendea gustatzen zitzaion nikiten itun lanak. Eta hor duen esan, bueno, pues, igual ideia ona da, ezakit, proiektua pixkat formalizatzea, ez? Eta horretik jarri nion Kimu. Vale. Izena. Eta hor jasi nintzen, marrazkiz gain, belarretako sortzen, kamiseta eta sudadera marka bat ere atera non. Gero baita, nik baserri bat dauket, brinkolan, eta nire osaban laguntzaz, arotza izan da urte askon, eta behak sortzen zizkin, egur xaflak, behak moztu, lijau iten zitun, sekatzen utzi ondoren, eta hasi nintzen baita pixkat, egur gainen marrazten. Eta hori izan zen hasiera Kimuna. Bikain, egurrak. Ze egur mota erabiltzen zenuen? Edozein egurretan moldatzen zinean edo gote zinen egur berezien bila? Bai, pagoa erabiltzen den normalen. Vale. Bai, baserri ingurun asko daukeu eta pintura oso ondo hartzen do eta oso sendoa da. Orduan nahi egia esan oso ondo. Pagoakin orduan. Bai. Brinkola da hori beti trena bukatzean leku, hori ez da? Hain famatua dana, ez da? Bai, hori da. Eta handakazue baserria orduan? Bai, nire aman aldetik baserria daukeu. Nire aita urretxukoa da, baina nire ama brinkolakoa. Ados. Eta brinkola alde hortan, egur horiek txukuntze zen ditula zentezun, zuk aukeratu, osabak esan dezu laguntze zizula, ez da? Bai. Ze itezen duen horrekin, ze pieza mota edo, ze gauza itezen ditut? Bituin izan ditut, gabonetako zuaitzen jartzeko jaberok. Gero baitain izan ditut, enkargu pertsonalizatu. Igual, adibidez jendek esaten zin, nahi detitea, bere amonan baserria enkargatzen zian eta initen, on? Eta gero, gustatzen zaizkit asko Euskal Herriko paisaiak, gehien bat naturalak, eta hoxe, gauza horiek. Horrek uste dira bi, alegit ekarrita dituzunak, ez da? Bai. Una. Lehenengoa da Aizkorriko mendilerroa. Bai. Bueno, asko inspiratzen diten toki bada esan. Bueno, Aizkorri eta mendi guztik, asko gustatzen zaizkit, marraztea. Eta bigarrena da... Pinutei bat, ez da? Bai, hori da. Vale. Nungoa da pinuteia? Ez, nik asmatzen ditut. Asmatu dituzu, Eta zeiten duzu, bertara junda, bertan margotu, edo argazki bat inda etxien eraman argazkian? Normalen hori, argazkiakin etxen iten ditut lasai. Ados. Eta, adibidez, gauza txikiagoak ebai izan dituzu, egurrakin da hasi zinen ja belarretako ebai iten, edo hori ja beste urratu bat izan? Hasi nintzen, baino utzin behar izan, ze lan asko da. Eta, klaro, azkenen belarretako batzuk die, pues, jende ez dau presta, hainbeste ordaintzeko belarretako batzungatik. Orduan, bueno, pues, denbora asko kentzen zian, eta hori erabakin hon, beste bide batutik gutea. Eta horreatik erabakin hon, erretxinakin astea. Bai. Piskat dana dago lotuta zuaitzekin, baina bueno. Bai, erretxinak azken nian, hortik etortzen dira, ez da? Bai. Erretxina adibidez, erretxina motara betzen duzu edo, hola berezik dira edo... Industrializatutako. Bai, hola erosten die. Hor ikusiet bai loretxo batzuk lehortuta bezala hor daudela eta beste batzuk moldetan, ez da? Bai, hori da. Erabiltzen ditut moldek, hola, gomazko molde batzuk bezala die. Bai, silikonazkoak edo... Bai, hori da. Eta, bueno, prozesua erresa da. Bada prozesu zikina hori bai, ze oso pegajosoa da resina. Eta iten detena da, erretxina hartu, transparentea da erretxina. Bai. Sartzen ditut kolore ezberdinak. Badakit daula tinte modun, baina nik erabiltzen detena da hauts modukoa. Vale. Eta, zuk hautsoie botatitzu, erretxina normalen transparentek dira, eta hor ja kolorek ematen izkiozu. Hori da, bai, juten naiz, koloren asketa ezberdinak iten. Eta hori, beste modua da, beneta kolorek erabiltzea, pixkat betirako izozteko, ez? Bakizu lorek usteldu iten diela, modu honta, badaukezu, hori, bitxi bat betirako dana, eta izuna ustelduko. Baina adibidez, lore horrek, ni pentsatet esetu baino, lehen da bizin lehortu inbiarko zu, o prozesu bat horrean iristeko, nola egiten dezu hori? Bai, hori da. Eta nik iten da normalen liburu barrun sartu,
Bai. Edo bestela lehortu daitezke bakatzetan sartuta. Vale. Bai, prozesua luzea da, baina bueno. Eta nik ikusten dut hor gehien bat, belarretako kindagazkasuna, zeratik ez dakit beste lore hoiei ere bai aritua jartzen diozun, edo erretxinei bakarrikan. Desberdinak dira, edo erabiltzitu zutanek belarretako kiteko. Eske lore horiekin, benetazko lorekin dauket intentzioa, oendikan proiektu futuro bat da, baina, bueno, lepoko kiteko. Vale. Eta, bueno, gauza gehiago nahi ditut, baina oendikan probatzen nabil pixka, eta ber, nundikan jodaiketen, nundikan ez. Aber, jendea baita ze gustatzen zaion, ze, bueno, nik Instagramea igotzen dut itxeituten gauzak, orduan, ba, jendea gustatzen zaiona baita kontun hartzen dut. Claro, jendea gero zibiar dut, azkenian moldatu, inbertzere bai jendera, bai, hori da, bai. Baina, bueno, ala ere, nire balorek beti mantentzen ditute, Eta mantendu biharri, ezta? Bai, hori da. Bai, gozatzen jarraitzeko eta zure eraiteko. Eta gero adibidez ikusten duzun belarretako gaur txintxilik azkasunak, denak lore itxura daka ez? Danak nantzeko, edo beste forma batzuk ere bai dituzu? Ez, gehienak, bueno, denak esango nuke lore formakok diela. Ba, bai oso, edo bestela petalo modun baita saltzen ditut, nahita dago ginda hori. Nahi dut jarraitu, ba, naturaltasun horrekin nire proiektu osontzeak. Bai, eta norbetek ikusten duen, ja, takimu diseinuak ikusten dutela, ezta? Bai. Identifikazio bat eukitzeko ere. Bai. Ondo. Bueno, eta guain gehiago aizea belarretako egiten, edo jarraitzen dezure bai egurran marrazten, edo gauza pixka talde bat eustituzu, edo nola zabitza? Egurran marrazten gutxi hain naiz azken aldin, ze, bueno, ba, lanen nabil eta hau da pixkat, ba, hobi bezala hartzen duten zerbait, ez dakit noaino iritsiko dan, igual, derrepente, Guango ez da zure ogibidia, abegia, ezta? Hori. Zu zertan dedikatzea? Ni ingenieritza ikasi non, eta hortan abilanen. Diseinu industrialeko ingenieritza, bueno, ingenieri moduan iten dut lan. Eta, bueno, ba, azkenen, dana dauke pixka lotura, ze azkenen, ba, hori, diseinuakin jarraitzen dut modu batea bestea, gauza desberdina die, batzuk teknikogok, beste batzuk artistikogok, baina, bueno, hortxe nabil. Bueno, Maider, hementxe martxan gaude, txerrik itxarraka, tipula martxan jarri deu, hoi segitu amokatuko sumostia. Beitu, guain zaila iten nahi zaizunen ja, beitu, hola jarritak, eta guain berriro hortik eman, bale? Hemen jarraituko dago alde guztitatik ondo erretzen, baina jungo gea Barriola Arategira. Eta Barriola Arategian eakustiko dugu, ba, biribilki hau nola ondo korapilatu sokakin. Guazen ikastea eta guantxe gaude bueltan. Berriz ere, Ibarrara etorri zarete, gure etxera, gure ategira, Jose Mari Barriola Arategia, eta gaur erronka batekin ator, Joseba, erakutsiko dizuet, nundik datorren, txalan biribilkia, eta ber nola prestatzen dezun. Torri gurekin. Askotan, etxera etortzen zaizkigu gurasoak, oseme-alabak, eta ezin dugu mailan egon beraiekin, sukaldatzen omar dugu, ba gaur, ideia etxo bat emango dizuet, nola bi egun lehenago, platertxo goxo bat eta ederra prestatu, eta egun horretan, mailan esei eta denakin bazkatzeko edo afaltzeko aukera bat. 3 aukera emango ditugu, bale? Bat, biribilkia edo koskorra, edo redondoa, rabilloa edo mokor muturra, eta 3. Espaldia edo besoan dagoen pusketa bat oso goxoa, erdian zaintxo bat daukena, espaldia izenakin, kazuelan egiteko zoragarriare bai. Bueno, bi hauek kenduko ditugu, urrungo bateako, eta gaur, hau prestatuko dugu. Sokakin lotzen dugu zergatikan, ze alderdi bat estugoa dago, eta beste alderdia zabalagoa dago. Eta ondo lotzen badugu, dena berdinago kasuelan prestatzeko eta gero mozteko, xerra berdinak ateratzeko balioko digu. Eta koskorra hau bi aukera daude. Bat, bere hortan lotu, edo truko, erdiko zaina kenduko diegu. Lehen da biziko aukera, bere hortan lotuko dugu. Holaxe lotuta gero, aukera dago, pixka bat zartaian gorritu, esaten dugu hemen, gero zartari bertan edo kaxolan bertan, zanahoria pixka bat,
tipula, porruak, txikituta, xetuta, sukaldatu. Gero, batzuk botatzen diote ardo beltza, nahi dutenak saltsa beltza ateratzea, edo beste batzuk ardo txuria baita ere, edo gara ardo pixkat, edo sagardoa, edo denak balio du, eta horrek emango dio bizi poxa pixkat. Eta gero, nik uste ordu eta erdi, edo ordu bete, edo palillo batekin, edo tenedore batekin, ikusi, xamurtuta dagoen, eta ja, listo litzake. Bueno, gure etxean, urrungo urtean, 50 urte, beteko ditugu, Aitona hasi zan Lizartzan, arategi txiki batekin, eta gero, Ibarren eta Tolosan zabaldu ginen, eta guk urrungo urtean, 50 urte gurasoak hasi ziren, eta guk jarraitzen dugu. Eta bigarrengo aukera aurkeztuko dizuet, erdiko zaintxoa, kendu ingo dieu, eta hala, xerra garbigo ateko da. Erdien dauka zaina txiki bat, eta askotan xerratzeko edo gero jatekon kozka moduko bat aterako zaigu, ez? Batzu itzai inporta, beste batzu nahiago dute xerra garbi ateatzea, eta horretik erdiko zaina, bueltaka, atera ingo diu. Lotu baino leno. Eta hala, baditugu, ikusi duzuen bezala, haragi mota desberdinak, bale? Bai, aurretikan prestatu aldienak, eta beste batzuk, momentuan prestautakoak. Parrilleako, plantxako, badaude olako gauzak interesanteak, interesgarriak, aurretikan lan pixkat egiten bada, egun bertan, eseri, eta lagunakin bikain pasatzeko. Erdiko zailak kendu dieu, eta lehendabiziko aukera bezala, lotu egingo dugu. Bi aukera die baliagarrik, eta sukaldatzeko era berdina baitere. Berritzailea, esaten didate, badakizu, Joseba, ni zure aitakin, zure Aiala eskolan, lehendabiziko ikaslea izan itzen, Jorge Gaztelumendi haundiakin, eta arek ere kotxi zizkigun, etekin ateratzen txerriari, oiaskoari, txahalari, txarkuteriko kurso haundi bat egin gendun, eta ari esker, eta gero guk lantzen jungean erramintakin, gauz desberdinak sortu ditugu, eta jarraitzen dugu gauza berriak egiten. Kotxkorra prest, Joseba, eta orain, errezetan bat sortzen dezun, zure erara, eta pelota zure teiatun edo frontoian gainean daukazu. Jose Mari jauna, artista, earki lotuek, txukun. Bueno, gu hau zaiatu gaitu, zikia bain ondo, baino lotuta zekau, hemen aigaituk ikusi, rosbifakin. Vuelta eta vuelta, ikusi zuia ze kolore dagan honek, guain zua jetxingo jo pixkat, eta guain mahaua ingoet, bertan jartzeko, eta gero brandi pixagota, eta labea jungoa. Lehen da bizi brandila eta gero mahaua. Eta ni normalen, biribilkila, etxen ez deto, zoik aniten. Bueno, baserria joten bagia nahikoa bagia jateko hau, Familia, zu baserrine asko altzate, asko elkartzea altzate. Ostia, asko, baina nahikoa. Baina nahikoa, ez da? Tobratzen biharko bestela. Baina biribilkia asko erosten deu. Xerretan moztuta fin-fina, ogixetuak inguelta, eta prejitu askar bat eman da, gelditzea eharra. Eta zer gabere, batzu pixatekin, baina buelta eta buelta egin behar da. Hau da, aragi bat pixkat, txipiroiak inda gertatzean bezala. Txipiroiak ebai, jartituzu plantxan vuelta eta vuelta, baina hori izan behar du, 35 segundu eta 35 segundu, eta kanpora, eta xamurra da. Pasatzen basea, ja gogortuitea, eta honekin berdina gertatzea, baina vuelta eta vuelta, kriston aragila da. Eta holako kalitatezko alima, guainik eta ketxo. Bueno, esan dakua, hau hemen dago mantxo, mahaua prestatzen jungo naiz, hemen tipula gorrillare pixka goxatu zaigu, eta guainingo deuna da, asa bota gainean. Asa utziko duen hemen txukuntzen, nahiko txukun duen, baina nahazu baietatxoa pasa pixkat, txukun usteko. Eta, ingo deuna da guain, zagarra aldezu zuritu. Zurituta da honien erditik moztu, bihotzalde ikendu, eta mamina laukitxotan ingo zukero bertara botatzeko, bale? Eta nik esan dakua, hemen dakat, guain, morterua, hartukoet, erromerua, hartukoet eskaila,
Eta, ingotena da, ziapiai zapore mordo bat eman, ja badaka zaporia, baina guandik eta gehiago emango jau, eta ingo deuna da, gero, hemen, brotxa batekin dana iurtzen. Vale, bai. Gu brotxa gorda, ez zuke zein pina, ez. Hola, rata, venga, barroa. Bueno, martxan gaude, eta gauza gehiago kontatu behar dizkiazu. Bai. Bueno, lehen esan dezu, interneten saltzeituzula, ez da? Bai. Zehazki nola topatzizu jendiak interneten? Ba, nik dana Instagram kontutik iten dut. Vale. Kim.diseinuak deitzen dan kontutik. Bai. Eta, bueno, baditu torkizunako gauza batzuk pendiente dauzket. Web horri bat sortzen nahi naiz. Vale. Ez dakit noiz argitaratuko deten, denbora asko behar da. Baina, bueno, hasi naiz eta bertzen muzdi joan. Bikain. Así que hori dena Instagram bidez iten dut. Instagram bidez. Eta gero igual ferita jutezea, o gabonetako txoko berezita, o edo... Ba, bitu, eukiditut bi azoka, nik. Vale. Lehenengoa izan zen Zumarran, eta bigarrena Legazpin ere herrin. Vale. Eta egia esan oso ondo juntzita iten. Kriston harrera hona aukinon, eta, bueno, batez ere Legazpin, ze, bueno, azkenen bertakoa izan da, ba, jendek babes asko ematen do. Eta beste bat, oendikan konfirmatzeko dauket, baino dauket urtarriak lauen Zumarran, gabonetako azoka da. Bikain. Ta Bueno, gabonetako guaine gauza mordo bat prestatzen dugu, ez da? Gabonetak ere... Bai. Sasoi polita izango da, ez da? Hola, belarretako eta oparik iteko eta holako gauzak. Bai, egia esan gabonetan arrakasta handia aukitzen dute, holako belarretako eta... Oain adibidez, ateadet modelo bat, hola, pixkat brillikin, Bai. ba, gabonetarako espreski, eta abertzen muti joan. Bikain. Bai. Eta hor brilli-brillinan horiek, zer dia, hor aurrena ikusten dian... Aurrenengo igurrotan ikusten dian horiek, adibidez? Ez, bigarreneko urdina, adibidez, Vale. hor fondon dauna. Eta beste hauek zer dakai hauek, adibidez? A ber, alde tartu ez da? Bai, hartu. Hauek dazkae, barrun zer dazkae, loretxok edo la dazkae? Bai, petalok dauzke, Petalok. benetazko lorekin indakok. Vale, osea, benetako petalok dira? Bai, hori da. Eta petaloiek eta nola inbertzen? Brilli-brillinak eakutziko eskizuete bai, a ber, hemen. Bai. Hauek gabonetako aproposak Bai, hori izaten da. diata, Vale. Eta, zezan behar nizun, petaloiek eta bai, lehortu inbiarko dituzu edo nola kudeatzen dituzu? Bai, lehortu eta liburu baten barrun sartu, ba... Xapala gelditzeko. Hori da. Bikain. Eta, adibidez, hau guztia, zuk zure kabuzit dituzu zure era, edo norbaitekin dizki zure bai enkarguk, adibidezen, zakit, jantzi berezi badaka, eta jantzi horrekin... Bai, egiteko bakarren batek, bat, bai, edo- ba, igual lagunen batek edo ezkontzarako esan dit pertsonalizatutako zerbait diteko, baina normalen, ba, nik uste nahiko gama, bueno, kolore guztitako belarretako Ja. dauzket, ordu normalen jendek, ba, ez dit esaten espreski... Eskatzen, nolakoa nahi dut. Ba, hemen dazkat. Ba, bai, hori da. Vale. Eta, adibidez, ba, zenbat belarretako mota desberdin eukit dituzu edo, horietako peri batea juntzinean zenbaten amant dituzu? Faldan gehien. Bai, beti eramaten ditut gaina bazpare repuestoako gordeta. Eta hori, ba, normalen eukitzen ditut tamaina ezberdinetakok. Ba, nik uste baita, ba, pixkat edade ezberdinetara egokitzeko. Txikik, haundik, eta ertainak dauzket. Vale. Eta, edadiak eta zen nahi du esan, adibidez. Hau botako etonea ja, Bai, vale. Ura ere bai, basito bat, esan deuna. Gio ikusten badeu labian, gehiagin lehortzen hasten dela, ba, orduan, ba, inberdezuena da pixka zua jetxi, edo ur pixka gehiago bota, eta salda limakezu, ba, hondik eta hobeto. Adibidez, heldu juten dia gehiago belarritako mota baten bila, haundiago, txikiago, koloreak edo zertan aldatzen da gehiena. bai, bueno, denetarik dau, badare baita helduk belarretako handik eroste dituztenak, baino nagusiki, bai egie da, ba igual gaztek jotzen dutela gehiago, ba belarretako handita, igual, ba bi kolerekotan nik adidez dauzketenak bezalakota, baina bueno, osea, nik jendean beti animatzen dut, ba, adibidez nire markatako balore bat da gaztetasuna, baino ez gazte izatea baizik eta gazte sentitzea zure buruakin orduan, ba, bueno, nik animatzen dut jendea beti, ba, gustatzen bazaizu, ba, anima hau haundikin, txikikin, o nahi dezunakin. Guston sentitzea zean egin, ez da? Hori da, bai. Vale. Eta, margolanak itituzunak, horiek ere bai holaxe saltze dituzu, edo horiek ere bai eskaerak itizkizu, edo nola kudeaz dituzu horiek? Ba, eukinon, denboraldi bat eskaerak eta jasotzen dituna, baino, ba, lehen zain zuten bezala oain, lan kontuakin eta,
ba hori denboraz eskas nabil. Orduan, bueno, noizbehin kaiten ditut marrazki, baina, hori, igual, ezakit, nire intuizioak esatiten, bai, hori da. Bai, adibidez aizkorri, ezakit, hori, nahi ateatzen zait marraztea, ez dit inorrek eskatzen. Eta, kamisetan aldia, kamisetak eta, adibidez, hori, ikusi etorreztakit, izarra eguzki loria, o zera hori zehazki. Eguzki bat, bale? Eta eguzki hori, pentsatzen zure diseinu izango gala, ez da? Bai, hori da. Kamisetak eta sudaderak eta beti eguzki horrekin da dijoaz, edo gauza berrike bai badazkazu? Oaingoz horrekin dijo, baino, badauke, bueno, pues, ideia batzuk ditut burun. Beti mantentzen, euskal kultura eta, hori, azkenen natura ez dala, nire kimu diseinuaken baloretako bat. Bikain. Eta? Baina bai, oaingoz, hoixe dauket. Oaingoz hoixe. Bai. Bikain. Eta, ze saltzen da gehiena? Adibidez hor, belarretako karrakazta gehioaka, egur horiek eta margokine bai saltitu, adibidez jute zenean peri batean danak eramaten dituzu, hiru gauza horiek eramaten dituzu? Margolanak ez ditut eramaten. Eramaten ditut belarretakok eta kamisetak. Eta oain, badauket intentzioa ateatzeko adibidez lepokok hortan nabil. Eta, bueno, ez dakite urtarriako nik uste emango ditela. Eta gero dauket baita intentzioa iteko eraztunak bai. Erretxinakin jarraitu. Danak erretxinakin. Hori da. Eta gero erretxina, eta gero adibidez beste burni horiek, horiek eroste dituzu eta jarri dituzu edo... Horiek erositen ditut, bai. Vale. Bueno, hemen ikusi zure, itxura hartzen edagun hau ja, Zagit, labea sartu baino leheno, ja puxketa bat eman joan ez. Itxo, pazientzia behar da. Eta hau laberatu behar da, denbora egon behar du, baina ez da utzi behar gearo lehorra, Hau, gio mosketa bat ematean nian, barruan gorri puntxu hori oki behar du, bere xamurtasuna mantentzeko. Guzti zingo bazan, lehorra geldituko zan, Eta hoin, hau inbiar deuna da, behitu. Martxan dakau, badaka, haber hau, bero daude, baino, baitu, ingotena labea nio honekin eman, eta labe ondon kendu ingo jot. Hau kendu, hau adibidez kenduko jot, labia irikikoet, vale, eta barruko bat jakenduta emangoet, baina bestiak egoxo kenduko jot. Hau sartuko dugu hemen txe, vale, opala, barraino sartu nien beste silikona txau kenduko jot, eta hoi, kusi zuze itxura hartzen nahi dan, ez da? Bai, beharra. Gero, ateatzen nian, ja, kusi usainak hemen daudere bai, elizan gaudela emate hemen, erromero usaionekin, Bueno, hemen txe, honeire, buelta, emango jo. Hau emateun mordoa da, hola, baina ikusiko zue, hola guain, txiriki txarraka, honek gurasko daga, eta dena xamurtzen jungoa. Bueno, eta hemen gaude, hau martxan, esan dakua, murrizten utziko deu, gio zagarra gaituko jau, gainuntzeko gauzake bai, baina jungo geha bitarten lurkoi baserrira. Eta bertan erakutsiko igue, Lombarda, asa moria, guazen bertara. Egunon, Joseba. Lurkoi baserrian gaudek, ni Tomas Andoaganeok, Lurkoi baserria busturintzeok, Urdaibai barrun, eta gaur, aza gorrie jasoko diau, erakusteko, da geho, sukaldarin jai iten deken edo ze asmo daukeken. Eizatez, aza gorri hau, Cruciferan familikoa da, Egipto tio mendatorre, geho erromatarra zabaldu omentzuen Europa aldetio, baina oain duen kolore hau ez menda betikoa. Osea, erdi aroti honea mutazio mate ontzala edo esaten dute eta horti hasi zalaiak kolorea hartzen. Udazkeneko barazki bada, noski, hau endala bilabete edo da baldauta. Eta beste bilabeten aguantadik ez, burue ondigoa egiten joaten da. Aurten usta politxe da, ikusten duzu burue txikerrako badaude noski gehiago bazio hartina, baina ona irten du. Kanpone badaukagu eta oso ondo, oso ondo. Ez urtero ez da ona izaten, baina aurten berezitasune dauke hortan. Gu Lurkoi baserrian barazki ekologiko egiten diau.
Orduan, barazki ekologikon, ja, uste, jende gehiena badakila, ezin dula ibili botika kimikorik. Orduan, ibiltzen diau, landaran kutxeuk eta olako gauzak, mozorrok jotzen donen. Azakik asko jotzen dira generalen, baina aza gorrie konkretoki ez du mozorroik eta hola erabiltzen. Ezaugarri dira aza gorriak, ud asko du, kaloria gutxi, zuz asko du, karbonohidrato gutxi ditu, kolesteroli batez noski, eta vitaminak eta B oso berezitasune du. Gero, mineral aldetio du kalzio, potasio, magnesio, hortan berezie da. Onura asko ditu, bai biztantzako, urdaialako, diuretikoa da, eta baita bihotzan gora beratako de oso berezie da. Eta sistema immuneri de laguntzen dio, hortan berezitasune du. Gero, sabore aldetio oso goxoa da, jateko. Zati gozo antzekoa da jan laike, gordinik, ensaladan, juliana tipone baita, berezitasun hori dauke. Azaki dana bezala, eosita, mineralak eta danak vitamina konserbatzeko onena izaten da, aldan denbora gutxin eosi. Zati bestela nahi eta nahiz galtzen joaten da, mineral da vitamina asuntoa. Horriok, gorrago izaten dira, kanpoko die, haize gehiago jo ditu, eguzkik, orduan erosita jamar du, edo saldan, edo eitiko. Gertatzen dana, ez dala asko jaten, jende ez du oitura hondik. Egu berritan da gehiok jaten du jendek, baina hau berezitasune dauke, alemanak dira hortan, txukrut edo esaten dana egiten dute, eta hori dauke. Gure barazki, lurkoiko barazkik, etxeta eramaten ditu. WhatsApp bidez, zerrenda botatzen deu, eta aste baten Busturialdea egiten deu, eta beste aste baten Bilbao, Getxo, Mungia aldea. Bueno, ikusten duzu, ze politie daun, ze dotore, oain zabalduko deu, eta ikusiko duzu, ze kolorek, ze irudi ditun barrutio. Begira, ze zainek burua ematen du. Bueno, Joseba, erakutsi da hau azagorrie, da bere gauza nola dijotzen, nola prestatu, orduan gu hemen gelditzen gaituk, lurkoi baserrin, busturin, nahitekenen etorri, leku berezie dekau, oseak aprobetxatzeko. Ondo segi, da alegindu zorien txezaten. Agur! Aupa Tomas, eta gora baserritarrak. Ai ama, zingo egunuke zue gabe. Eta Euskal Herriak, zer gertatuko zen Euskal Herrian. Bueno, bezarka da hondi bat eta urren arte, zai ongo gea eta irrikitan gauza gehiago ikusteko. Baserrian zelan intituzuen. Gurean jarraitzeko, beitu, Hau, labetik atea deu, eta hau murriztu zaigu. Beitu zeman murriztu den, eta ze polita gelditu dan, Kolore harra daka, hemen zagarra botako deu, bale? Pinasi horiek gorrituko ditugu, bertan botata kurruskari pixka topatzeko, zatikan bertan botako bagin ditun, ringo zian eta goxatuko zian, baina etxian egon gor kurruskari. Orduan, lapiko txiki bat hartuko bertan gorritzeko, eta behin gorritu dianian, bertara gaituko deu, eta guen botako deuna dare bai, ja, kanelatxua, anixa esan deuna, Bai. Bi bota, eta gero bi topatu jarrituko, bale? Bale. Venga, hortxe daude. Eta gero ardua botatzen duen gainontzekoak, hau, komino pixua botako jo bere bai, eta didez hemen, hor, xerratu hor, pasak, bale? Bai. Venga, hemen honei energia pixkat emango jo, oso ondo, haure, martxan. Eta hemen guain, a ber, ateko deu, aragi puzka hau, eharrai txurazia gena honek. Ai, ama. Bueno, eta hemen ikusi aldezu ez zukua da gaun, Ba, eharra ez, urrena. Eta horrin kasuelatxo baten jarriko deu, hartuko deuna da hemen iragazteko hola txiki bat, eta ingo deuna da berta bota zuku guztik. Vale? Venga, hori horrela. Eta hau den harrapatzeko, behitu, urtanto bat botatzen deu. Venga, beste menito bat eman, eta dena barroa, berriz. Venga, eta hoia, harriko iteko, hemen txela dako dugu. Bueno, eta hau guztia,
nun kudeatzen dezu, nun prestatzen dituzu historia be guztik? Ba, dana etxen iten dut. Etxean itezu? Bai, gurasun etxen. Gurasun Nere ira etxen. pixkat nazkauta eta Bai, dana daue, bai, usten diot pixkat txerrin da, ba, entreke Bai, pintura ezakitze, baina bueno. Claro, erretxinak hor bere usainak eta botako ditu, ez da, Bai, reakzio bai, eta eta iteitune. da- Horrek usiet, zuare bai emateo, ze burbuilak eta atzeko? Bai, Vale, bai, vale. burbuiak kentzeko eta batez ere, ba, nahasketa bi kolorek erabiltze Ondo ditutelen elkartzeko. belarretako baten, hori da, ondo elkartzeko. Bai. Ados. Baina lehen esan dezu, baserrin ere bai, itituzula gauzako, baserrin hasi zinean edo nola izan zen historia? Bueno, baserria niretzako da inspirazio puntu bat. Vale. Lana etxen iten dut, baina, bueno, baserriko girok, bai balio dit, ba, pixkat, ba, hori, eremu natural horiek, ba, buru neukitzeko eta hori marrazteko azkenen. Bai, Vale. gustatzen zait batez ere Euskal Herriko kultura eta bertako paisaiak. Eta nik uste hori dala kimuk dauken inspirazio nagusienetako bat. Vale. Eta kimuk, nondik etorri zaizu itzoi zure Ba, beitu. diseinuei jartzeko? Bueno, azkenen proiektu hau zerotik hasi dut eta kimu bat ba, zerotik hasten dan zerbait da eta azten dijoana, evoluzionatzen dijoana eta adar berrik sortzen dituna eta nik uste, ba, bueno, hasi nintzen adibidez egurra xerratzeakin eta bertan pintatzeakin, baina bueno, ba, pixkanaka inai zabaltzen ba, beste hainbat eremuta, diseinuko beste aspektu askota. Kimu berrik ateatzen nahi diala gelegia, ez da? Bai, hori da, bai. Ona, Eta hala ere, intentzioa badauket, ba, baita eremu gehiago lantzeko, adibidez, eungintzan baita sakondu nahi dut, pixkat josten ikasi nahi dut, eta, aber nola di joan. Proiektu Seguro asko. ondo, olako Bai. kogokin iten bazuta loko guztokin gauzak ondo ateatzen dira. Bai, Maider. seguro. Seguro, bai ez. Eta, hau guztia, bakarrik iten dezu, o ez dakazu, ez dakit, edo gurason bat, edo anai arreban bat, edo lagunen bat, edo laguntza izuna horretan egiten, o ez teizu gustatzen zure era gustatzen zaizu ditzia. Bueno, a ber, esan behar hauket pixkat buru gogorra naizela, eta bai, egia da, gustatzen zaitela, ba, hori, ba, eske ideia asko ditut buruen eta gustatzen zait, ba, hoiek Garatzea, aurrea ateatzea, bai, hori da. Orduan laguntzaik, ba, gehien bat dauket laguntza iritzitan. Ba, igual esaten diate gurasok, ba, Maider, hau ez zai gustatzen, o hau bai. Igual inbarko zenun, ba, belarretako mota hau, ba, jende gehiago eta iristeko, edo, ba, bueno, esku laguntza hori nerea bakarrik da. Eskulanak eta gauzak zugit dituzu. Bai, hori da. Eta inspirazio puntu horiek noiz etortzen zaizizu, ez dakiten, o gustatzen zaizun gaualdea lasai zaudenia, jaiegunetan lasai, ez dakit noiz Ba- inspiratzen zean gehiago. Inspirau gehien bat mendin. Bertako lorek hartzen, eta lan egiten dut atxaldetan. Ba, goizetan lanen nago, orduan ba, atxaldetan belarretako kite ditut. Ez guztitan, baino gehienetan bai. Eta asteburuk baita aprobetxatzen ditut, ba hori enkargu batzuk entregatzeko, edo olako zerbait. Gustatzen zait gehien bat eskura entregatzea. Bai, oza, Bai, bidaldi albada bai. berren, ja entregatu, eta... Bai, baina bueno, ba, beste herri baten bizi bada, ba, bialketa egiten deu eta listo. Bai. Bueno, hemen behitu, zukua dakao, koipe desente daka, baino urare bai. Eta koipe gehiagi balin bado, ingotena da ur pixka gehiago bota. Ur pixka gehiago bota, nola hor sustantzia asko daun, ez da okuidukan. Pixka rebajatuko, baino goxo gehiago. Eta hemen dago, harto irina erditia, eta beste erditia ura. Eta honek ingoitena da, ba, ur hori, saltza alegia, eta koipia ligatzia, bale? Orduan, iten dana da, hemen, berua, da honian, ja, bota, pixka, txorrito bat, eta pixka ligatu. Uste izula pixka gehiago botatzen? Ba, beste tanto botatzen jo, hola, beste txorrota bat, eta hoia, ikusten dezue, ba, ja, koipi alde batetik gatu berren. Eta, salda bestetik, ba, elkartzen jutea. Vale, beste tantotxo botako jot, eta, ni usten dut horrekin ja, listo eukiko deula. Hau hain ja, zua jetxi, eta hau listo dago gero, platera eratzeko garaian gainetik botatzeko. Vale, hau ere, ba, hemen, xigortzen nahi zaizkigu, eharraiten nahi gehiago, bai. Zeu saia, hau ere, bai. botatzen da. Gure pala musika pixka, bero, zegoen lapikua. Vale, hau listo. Eta honi ire, huelta batzuk eman berdizkio. Bueno, eta badatorrela, hainbeste dunia hemen aurretatzea. Eta badator EITB-ko maratoi handia. Abenduan 18an da.
aurtengo leloa bizibedi, biziposa, eta hemen txadakazue, zuen xoxak bertan sartu, bizumen bitartez, edo 18an deitu, eta zuen ekarpenekin, bakizue, ikerketa hobeto izango gala, guendik eta diru gehiago balin badao, gehiago ikertu galako. Eta espero dut danok sartzaro iristea eta danontzako da historia. Hori da. Danentzako. Guaingo sarrentzat eta jungo gehanantzako ere bai. Espero dugu iristia bin. Bueno, hemen txe. Honek itxura erraka, pasak bihar ditu. Eta listo. Hemen goiaratxo bat sartukoet. Vale? Itxura erraka honek. Bitu. Oh! Gauza eharra indo, gaurkoan. Vale, nola zoaz horrekin? Bueno, pixkat falta zait. Txikit, gauza buru belarrititu zuen txiki eta txiki egiten. Oso ondo, maiten. Bueno, hemen txe. Imiarretena dare bai, nila hau xerratzen jungo naiz. Eta plateran bilare bai jungo naiz hemen. Hemen txe hartu bet. Benetan, ze kamiseta, ze kolore polita gaina, ez da lila hau, hori, sudadera bai berezia. Bai, kolorek sartzea gustatzen zait gauza guztitan, belarretakotan ebaita, kamisetatan, pixka eta alaitzeko, ez? Bai, ez da? Bai. Ala bihar du. Nahiko testura izatea, bestela bizitan zehar, eta triste jazten bagea, guandik eta gehiago. Ala da. Bueno, hemen txe, honek itxura erra daka, bani joa hemen, a ber, nola eta segun, honen barrena. Ni uste hemen dika moztuko tela, hortik amaino. Horren ondo pintxatu, ditu xerra bakenduko deu, lehendabiziko geruzak entzeko. Vale, eta zen dizutena hola, arroxa hau ez badeu topatzen, hau gorra ongoa. Eskina hau kenduko deu, zukaldari jatituko beti olako eskinak, ez deu bertan bera usten ezer, Vale, bitu, hola indez, baina, guain bueltan jo bestaletik, honi zainun handikan ondo ikusteko, guain handikan ikusiko. Venga, bani jua, xerratuko deu, eta hola hau nahiko mia moztu berda, Baina hau meka txizla amar, ogitarteko behar bat iteko da. Gauza onna. Ze koipe harra dakan honek. Koipe nik ze koipe. Hone daka, xamurtasuna eharra. Eta koipia kanpotik handaka. Eta barrutik handia dana mamilla. Mamilla onna. Oa, vale. Beste, pare bat pusketa. Eta gaurko errezetantzako nahikua dakao. Vale, oso ondo. Hola, xe. Horrekin listo, ez da? Bai. Bota bertara. Vale. Eta ingo deuna da. A ber, nola ingo deun. Beitu. Harreko ditu hauek hemen horrela. Adibidez. Hauek hola irigita. Bueno, zuek, gabonak, nun ospatzeitu zue? Basarrin? O alde batetik beste biltzezate? Guk baserren ospatzitugu gamonak. Beti danik gainea, guztira gea 8 familiar. Eta bai beti danik, bai olentzero, bai erregek, 31 bertan ospatzen deu. Hortxe, usut ondon, bero. Bikain. Erregek bai bertan, olentzero bai bertan? Bai, dana. Ondo. Bueno, behitu honek, Ze kolore dakan, Hau ondo jarriko jau. Laungarri, esan deuna, anixa joitzen bada adibili, Bestela, anixa arretia bezala gelditzea eta hor. Vale, horrela nahiko. Iepa, tipula puxetatu izan, baina nik hemen dago anixa bat. A ber. Bat ikustet hemen. Hemen dau bat? Bai. Eta hemen bestia, jazta. Adi, jon bergea, Bestela, txa, venga. Bueno, haure jaso, odego hemendikan. Hemendik eroitzeian hola hauek eta horiek saltza botatzeko gauza eharra dia, Ez bota inoa hoi. Bueno, hemen txe, jarriko dugu. Perexia, gainetik botako dugu. Prestatu dugu zukua, eta listo, dakau gaurko platera. Maider, 1000 esker retortzeatik. Zuei 1000 esker gonbidatzeagatik. Bai, placer bat guria. Eskerrik asko, jarraitu olako gauza polita egiten. Jarraituko ez, bai. Osatu erazten, dotore jazten, gainuntzekoi. Eta hemen behitu gain, Taka, hola. Eta hemen, fundamentoko krematxua. Ai, ama. Errendu gorkoan bai. Bueno, launak. Eskerrik asko zuei ere bai horregoteatik. Eta, agur.